gaur Euskal Herria bildutik Durangoko azoka honetara hurbildu gara, herritarrei gure mezua heleraztera, hain zuzen, esku horri baten bidez, eta esku horri horretan laburbildu dugun mezua oso simplea da. Euskal Herriak estatus politiko berria behar du eta estatus politiko berri horren oinarrian eskubide demokratiko oinarrizko bat egon behar da, erabakitzeko eskubidea. Erabakitzeko eskubide horren alde egiteko deia egiten diegu era guztietako eragile politikoei, baita Alderdi Popularra, UPN, Alderdi Sozialista Nafarrokoa, zein hiru herrialde hauetakoa, hain zuzen ere eskubide demokratiko batean oinarrituta, guztiok gure iritzia eta gure proiektu politikoak defendatuta horrela ahal izango diogulako benetan normalizazio politikoari klabe eraikitzailean aurre egin eta elkarbizitza guztion artean antolatu. Beraz, estatus berria behar dugu erabakitzeko eskubidean oinarri hartuta.